A ber, marigui naiz, bilabonan bizi naiz, jubilatuen naiz, eta bueno, nahi dut pixkat aportatu, a ber, family berri atatzen dien hemen ingurun. Saharalden bero asko dau, eta ordu nudara untan, gustatuko litzatu guge, family berri astea favorez. Ni 8 urten ekarri dut, baina aurten geldituko naiz, esku bat botatzeko, baina ez dut umeik ekarriko. Zatik, gertatzen dena batzutan, family daudenen, ba, o bodak, o estasun batzuk izaten die, eta en plan de apoio gustatuko litzateke esku bat botatzea. Ez ditut bakarrik utziko, asko maite ditut. Aurten gainea inundazio diela eta nik uste dauden zaitasunakin animatu behar genduke pixkat gehiago ekartzen. Badakigu, jende asko ez daula modu honen hemen baino, esku bat botata lasatu handia hartzen da.